Laguntza. Laguntza. Ai, ez, nire panpina oso zikin dago. Lagundu iezadazu, laguntza behar dut. Lagundu iezadazu, mesedez. Nik lagundu diezazuket. Norbaitek kiratza du. Magia pixka bat gehituko diogu. Ei, benetako magia da. Wow, oso polita da. Eskerrik asko, Alex, ondo da. Nire haurtxoak jan nahi du. Asko maite zaitut. Nire haurtxoak lo egin nahi du. Gimnasia asko gustatzen zait. Nire gauzak erakutsiko dizkizu. Begiratu pilota hau. Erakutsiko dizut zer egin dezakedan horrekin. Laguntza behar dut, lagundu iezadazu. Lagundu nazazu. Ai ez, norbaitek laguntza behar du. Zuri lagunduko dizut, aizpa. Eta magia ukitu txiki bat. Magia da. Ei, ze pilota gorri handia. Zure laguntza behar du, noski. Dasha, mila esker. Ez horregatik, aizpa. Pilota hau gimnasia egiteko handiegia da, hobe jolastea. Dinosauro hauek txikiegiak dira. Ez, handitu egin behar duzu. Goazen apalategian zer dagoen deskubritzera. Txikiegi zara, benetan handi bat izatea nahiko nuke. Ei, laguntza. Lagundu nazazu. Ai ez, norbaitek nire laguntza behar du. Hemen, nago zuri laguntzeko. Zer? Elkarrekin egingo dugu. Eta magia ukitu txiki bat. Ezin dut sinetsi ikusten dudana. Ikus dezagun barruan zer dagoen. Nire dinosauroa begiratuko dut. Handiegia da hori. Dino hau da behar dudana. Ixo, zenbat auto. Gidatzeko proba bat egin nahi dut. Ez, hau haurrentzat da. Oraindik ez, hau ere haurrentzat da. Auto hauek txikiegiak dira niretzat, benetako auto handia behar dut.
Lagundu, lagundu. Lagundu. Norbaitek laguntza behar du. Laguntzeko nago hemen Iban. Zer da hau? Magiarako garaia, anaia. Magia tantatxo bat gehitu behar dugu. Kapsula bat ez da nahikoa. Auto handia behar dut. Ados. Itxaron, 2 kapsula ez dira nahikoa. Auto oso handia behar dut. Ziur zaude. Euneko eunean. Ez, non dago nire autoa? Nola gelditu. Ez dakit. Lagundu, Lagundu. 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 Steffi, Dasha, Alex, Opa. garbitu hau orain. Ados, Amona. Corría. Ai, ez, hau ez da ona. Dasha, ez da esnatu. Alex, esnatu, Maria, esnatu. Lo egin nahi dut. Ez izan alferra umeak, garbitu dena. Ados, Amona. Ongi. Zoazte eta garbitu hortzak. Umeak entzun behar diozue zuen amonari. Ez izan alferra eta garbitu hortzak behar bezala. Uste dut irudimena zela. Aitona ikustera goaz. Kaixo, nire ume kutunak. Zaindu ditzakezu mesedez? Noski. Aitona, orain jolastu dezakegu. Mesedez, mesedez, mesedez. Noski. Urra. Txurra. Baina lehenik, aurreko asteburuan utzi zenuten zaborra garbitu behar duzue.
Garbitu. Bai, ai, goazen. Maria, Dasha eta Alex esnatu eta garbitu. Ez dut garbitu nahi. Orain lo egin nahi dut. Ez, umeak, egin orain. Zer gertatu da? Ados, Aitona, dena garbituko dugu, lasai. Ongi. Eginda, Aitona, Oso ondo, oso harro nago. Turra, turra. oso nekatuta nago. Ni ere bai. Ai, Oso ahul zaudete, goazen pixka bat ariketa egitera. Umeak, hemen ariketa egin dezakezue. wow. Oh, ezin dut. Ezin dut. Mutilak, begiratu niri. Mutilak ez izan alfer, orain zuek zaudete. Egin dezakezue. Ederra, Alex, bikain. Eutsi goiari goazen. Bikain, maitea. Aitona, jolas dezakegu orain lerragunetik eta jauzi jolastik. Noski, umeak, jolastu dezakezue lan izugarria egin duzue, nekatuta zaudete. Ez, Aitona, jaitzi gurekin. Ez, zaharregia naiz horretarako. Goze naiz, aiz. ni ere bai. Eta mokadutxo bat nahi dut. Ai, maitea, goazen jatera. Ederto. Ez dut hau jan nahi, gozokiak nahi ditut. Maitea, baina gozokiak ez dira onak. Ongi. Probatu, uste dut gustatuko zaizula. Eskerrik asko, Aitona. Eskerrik asko, Aitona. Posten naiz, maitea, ez dago zergatik. Amona. Kaixo, umeak. Etxera joateko ordua da. Ongi. Agur, umeak, laster arte. Agur, Aitona. Amona, garbitzen joango gara. Ideia bikainaina. Baia. Bikain, umeak. Orain lo egiteko ordua da. Ez, etxeko lanak egin behar ditugu. Baina bihar asteburua da. Orain egin behar dugu. Bai, ezin dugu itxaron. Umeok oso arduratsuak zarete. Zu ere arduratsua izan beharko zenuke, Dasha, Alex eta Maria bezala eta ez izan alferra. Hau txarra da! Maria, gelditu.
Mesedez. Maria, gelditu. Ops, barkatu, Iban. Bideo polit bat egin dezagun. Haupa, hori nahi nuen. Goazen gehiago divertitzera. Zerbait falta da hemen. Aspergarria. Kaixo, Alize. Kaixo, bai, zer modu zabiltza? Jolasean besterik ez. Zer gertatu da hemen? Maria izan zen, ez dut zerikusirik honekin. Maria, garbitu hau. Zelako nahaztea. Itzuliko naiz eta ikusiko dut. Ez du graziarik, Maria. Garbitu nahazte hau oraintxe. Nire txikiak joan egin behar dut. Lagundu aldi dazu mesedez, Hau guztia eta gero. Zuk egin duzu nahazte hau eta zuk garbitu. baina mesedez, mesedez, mesedez. Ondo da, lagunduko dizut baina azkari bilik. Bai, eskerrik asko, eskerrik asko. Non daude nire haurtxoak? Ikus dezagun. Zer da hau? Ideia on bat daukat. Uste nuena, baino azkarrago lortu dut hau. Non dagoen Maria pentsatzen ari naiz. Azkar ibili behar dut. Haupa, dagoeneko garbi dago. Itxaron une bat hautsa dago hemen.
Karai, Maria, oso lan ona. Orain joan zaitezke jolastera. Eskerrik asko, aita. Eta zer gertatzen da zurekin, Iban? Egin alduzu zerbait erabilgarria. Brometan ari zara. Ondo, aita. Ibanek garbiketa guztia egin zuen ni panpinekin golasten ari nintzen bitartean. Zer? Iban, sentitzen dut. Joan zaitez lasai jolastera. Eta zu, Maria, hartu denbora apur bat. Gezurra esatea ez da ona. Oso sentitzen dut, aita. Itxaron aita. Joan naiteke Mariari jolastera. Barkatzen diot. Ongi da, orduan, biok joan zaitezkete jolastera. Lagunak beti lagundu besteei. Eta beti izan zintzo. Gaur, pegatina artea erabiltzen dut umeei ohitura onak irakasteko. Esnatu, esnatu, esnatu. Begira hau, lagunak, goazen. Wow. Jokoa martxan, goazen. Dasha, Alex, Steffi, jarrai dezagun pistari. Zer dago hor? Goazen. Zer egin behar dugu horri buruz? Begira. Jarraituko ditugu bideak. Aizu, nik ideia hobea du. Diseinu polit bat egin dezagun. Polit dago. Oso polit dago. Zure auto diseinu berria gustuko duzu. Oso gustuko du. Eskerrik asko, Steffi. Ez horregatik. Agur. Agur, agur. Garbitu behar dut. Denak garbi. Aizu, konpon dezagun hau. Pressed. Telebista ikusi nahi dut. Ez telebista, barregarria. Primeran. Iban, nahikoa telebista da gaurko egunerako. Bai, bale, aldendu goazen. Ei, ez dago modurik. Eman diezaiogun atzeden bat telebistari Iban. Ez, ideia hobea dut. Ei, etorri hona. Ez naiz mamu bat, Steffi, zuzara. Ez,
Aiban, ez naiz mamu bat. Orduan, goazen barrura. Zer da hori? Zer gertatu da hemen? Eskerrik asko. Aita, horrelako egun sortzaile batengatik. Ez horregatik. Kaixo, Steffi! Kaixo. Egitekoen zerrenda hau aurkeztu nahi dizu. Steffi, gaurko zure plana hau da. Eskolara joan, zure jostailuak txukundu. Platerak garbitu eta dentistara joan. Zer, hau dena niretzat. Bai, hala da. Sorte on. Baina ez dut eskolara joan nahi platerak egin. Nire jostailuak garbitu eta dentistara joan. Bai, ideia bikaina da. Ados denok adi. Lehenik platerak garbitu behar dituzu. Aizu, ados, noski. Bigarrenik, hortz azterketa daukazu. Aizu, ni. Hirugarrenik, zure jostailuak txukundu behar dituzu. Aizuz, arazorik ez. Laugarrenik, eskolara joan behar duzu. Ados, arazorik ez, eta ni jolastera noa. Gero arte, mutila. Ur. Jolasteko ordua da orain. Bizitza ederra da. Kaixo, Steffi. Kaixo, Eva. Aizu, Steffi, ba aldakizu gaur urteko azterketa daukagula. Azterketa. Ez. Bai, azterketa benetan zaila. Zure azterketa orain hasten da. Aizu, hau erraza da. Ideia. Zer da, hau? Steffi, ezin duzu azterketan tramparik egin. Hau eramango dut. Gaizki. Steffi, hau da, urrengoan, hobeto ikasi beharko zenuke. Hemen duzu, Steffi. Benetan, bai egia da. Ezin alzenuen azterketa nota hobea lortu. Zerbait hobeto egin nahi baduzu, zeuk egin. Aizu, horrela ari zara nirekin orain. Ondo. Bai Joan. Epa, zer egiten ari zaran? Hemen garbitzen ari naiz. Ez alduzu ikusten, Steffi. Gelditu berehala. Hauek nire jostailuak dira. Ondo, orduan zeuk garbitu, Steffi. Aizu, hori platerpila bat da. Ados egin dezagun.
Barkatu. Aizu ez, ni ez nengoen hemen. Korrika. Dentista. Urrengo pazientea. Hortzak garbitzea oso garrantzitsua da kariezak ekiditeko. Zure hortzak eta hortzoiak ondo zaindu behar dituzu. Steffi. Orain, zure hortzak ikus ditzagun. Steffi. Ireki zabal-zabali. Ez beldurtu. Zatoz. Kaixo. Ez korrika egin, Steffi, kontuz ibili. Barkatu, aita. Zer gertatu da? Aita etortzen da. Hori da eskutatzeko leku ona. Steffi, sukaldea ondamena da. Zergatik daude plater guztiak lurraren gainean. Barkatu, aita. Garbituko dut agintzen dizut. Ados, Steffi, sinesten dizut. Oraingoan ez dago geldialdirik. Steffi, wait a minute! Hau, ez duzue ezer ondo egiten. Eman dizuetan proba bakoitza, utz egin duzue. Steffi, zerbait galdetu nahi dizu. Aita, ondo alzaude. Aita, entzuten nauzu. Aita, entzuten nauzu. Aizu, benetan, hau konpondu behar dut eta nire egitekoen zerrenda amaitu bakarrik. Ondo egin duzu, Steffi. Zabal ezazu, ahoa. Dena ondo dago. Zure hortzak ondo daude. Gogoratu hortzak egunean 2 aldiz garbitzea. Noski, eskerrik asko, doktorea. Steffi, une batez zure 5 kopia ikusi nituela iruditu zitzaidan. 5 kopia nirea. Imaginazio handia duzu, aita. Aita, begira, nire lan guztiak amaitu ditut. Ondo egin duzu, Steffi. Erantzukizuna eta ahalegina beti irabazten dute alferkeriaren eta trikimailuen gainetik. Steffi, izan zaitez arduratsua, garbitu jostailuak eta prestatu eratzeko. Ez. Zein ume bihurria. Eraman dezagun kartoizko mundura. Ai ez, Steffi, hor zaude? Steffi, non zaude? Zenra leku hau? Kartoizko merkataritza gune batean nago. Salmenta makina, goazen ara. Bai! Barkatu. Zer nahi duzu? Aba, zenbat denbora itxorongo gaitu zen? Zer? Niri ari zara? Jan nahi dut. Ados.
Bizkortu zaitez. Aurrera, azkar! Barkatu atzerapena lagunok, lehen eskaila. Gazta hamburguesa bat nahi nuke, mesedez. Patata frijituak nahi ditut. Oiazko nagetak eta saltza ekarri, mesedez. Zure eskaerak jaso dira, mesedez ezeri zaitezut. Bizkortu, mesenaz. Goxe naiz, bizkotu. Ai, ene. Zaiatuko naiz moskat. Bazkarrania. Bazkanerria. Hau ez da fandaria. Goazen! Ea ba, neskat! Beno, hori pena da. Nire honena saiatu nintzen. Urrengoan hobeto egin buruz. Iza, janari eskatzeko presnego. Sartu. Barkatu itxarotea. Zer ekarriko dizut? Donut bat nahi nuke, baina osasungarria. Zer moduz espinaka donut berezia egiten dizut? Bikaina. Lehenik eta behin arrautza bat beharko dugu. Eta gero irina pixkama, gatz pixka bat botako dugu, espinaka fresko batzuk, eta esne baso bete bat. Nahazteko ordua. Egin da, arruzeko norekoa. Espinaka errozkilak prest daule, orain apainduritzagun. Zein nahiago zenukeen? Esnea, txokolatea, gerezi, pistatxa. Geretzi, mesenez. Edoz. Zure donuta prest dago, polizia jamna. Harrigarria izan zen. Eskerrik asko. Aur. Saiatu beti aukera osasungarriak aukeratzen, polizia jauna bezala. Barkatu, eskaera egiteko prest nalo. Berehala igoko naiz. Eskerrik asko itxaratoagatik, zer nahi duzu? Marrubi irabiaki bat hartuko dut, mesemez. Une batzuk besterik ez, mesedez. Azgaitezen marru iekin. Ondoren esne pixka bat gehitzen dugu. Eta marrubi almibar pixka bat. Ja, maituta. Esne gain arrotu pistana. Zure irabiakiak ez dago. Zer iruditzen zaizu, superheroi jauna? Eskerrik asko, maite luk, mundua salbatzeko garaiara. Uste dut ondo egin du nala, zer iruditzen zaizu? Ui, jolastoki bat da, ondo pasa dezagun mutirok. Orain, goazen, goazen. Begira zer daukadan mupilak. Goazen. Auka. Nor da bor? Jokabide txarra okerra da, eta beti dakar ondorio txarrak. Aupa! Gelditze ezazu. Ei, gelditu, ez feitxe mende. Ez egin hori. Ez egin hori. Mazut. Gelditu. Gelditu, gelditu. Harrapatu zaitut mutil bihurria. Zakar jokatzea eta jostailuak botatzea txarra da. Txukundu dezagun, bai? Agur, txaron, ez altzenuke garbitu behar hori. Hori ez dago ondo, etxera iristean nire gelako jostailu guztiak garbituko ditut. Hauxe da azkena.
Lan bikaina egin maez, naspi lau garbitzen. Ziurtatu beti zuen gelap txukuntzen duzuela mutirok. Aizerga hori. Benetan espero dut honek kartoizko erosketa gune honetatik ateratzen lagunduko didala. Benetan faltan botatzen ditut nire aita eta nire gela polita. Barrura goaz mukirak. Nazkazarria, likatzua. On. Benetan nire gela handa hau? Aita, azkenean aurkitu zaitut. Kaixo, Steffi, liburua irakurriko aldugu eratu aurreklit. Ideia bikaina, aika. Aukeratu dezagun historia bat, Steffi. Zergatik daude liburuko orrialde guztiak utxik. Zeren kartoizko munduan, Steffi, liburuek ez dute irudirik. Ez zait hau gustatzen, hau ez zait batere gustatzen. Ez dago txateatzeko denborarik, oheratzeko ordu ama. Gabon, Steffi. Oe hau oso deserosoa da. Oitu zaitez, Steffi. Denbora luzez, luzerako zaudeben. Ez, nire benetako bizitzara eta nire benetako mundura itzuli nahi dut. Amaitu dut, itzuli nahi dut. Steffi! Oi? Itzuli zara! Oheratzeko ipuina eta lo egiteko orduana. Oraindik ez, aika. Lehenik eta ben, jostailuak garbitu behar ditut irakurri eta oheratu aurretik. Oso ondo ez, Steffi, oso harro nago zutaz. Lurrean inoiz bizi izan den animalia handienetako bat izan zen. Beti garbitu jostailuak mutilok, ohitura bikaina da. Aita, beste bat arien mazake. Bai, noski. Estegosauruaren izatzaren muturari deitzen zaio.